Iraultza fascista baten aurrean gaude? Inguruabarra, hauek dira inguruabar objektibo horiek. Eredu neoliberalaren porrota, mendebaldeko ekonomia suspertzeko estrategia gisa, eta eredu horren aurrean dagoen, irteerarik gabeko kale-zulo, gero eta nabarmenagoa dena. Elite korporatiboak munduko nagusitasuna galtzea, Txinaren eta Errusiaren etengabeko gorakadaren ondorioz. Mendebaldeko biztanleriaren sektore handiago baten desafekzioa, internet edatzearen ondorioz. Elite korporatiboak hedabide eta talde politiko tradizionalen gainean lortu zuen kontrol ideologikotik ihes egiten ari den sektorea da, ezkerrekoak, eskuinekoak edo zentrokoak dira, baina guztiak oligarkia korporatiboaren estrategien mende daude. Inguruabar objektibo horiei dagokienez, COVID krisia gertatu zenetik alarma guztiek jauzi egin dute 2020ko udaberrian. Lehen hilabeteetako ezustekoaren ondoren, berehala hasi ginen mendebaldeko oligarkiaren posizionamendu desberdinak atzematen, eta argi geratu zen oligarkia horrek pandemiak sortutako testuinguru sozioekonomikoa hartzen ari zela. Neurri murriztaileak ezohikoak izatea eta Europako ekonomia nahita kolapsatzea deigarriak eta kezkagarriak ziren berez. Baina, berrezarpen handia fenomenoa izan zen, 2020 erdialdean, gertatzen ari zena argi eta garbi erakutsi ziguna. Berrezarpen handia proiektuaren bidez, munduko ekonomia foroak eta elite korporatiboek beren gogoberotasuna adierazten zuten zer aukera ematen zien pandemia batek. Porrot egin duen eredu neoliberalarekin amaitzea. Kontrolatutako leherketa prozesu baten bidez, eta, elite horien interesen arabera definitutako eta eliteek biziki kontrolatutako eredu ekonomiko berri bat abiaraztea. Aldi berean, pandemiak eta etengabeko luzapenak elite honi aukera ematen diote komunikabideen kontrol zorrotza eta eskubide zibilak murrizten dituzten neurriak ezartzeko. Badirudi neurri horietako batzuk populazioaren segmentu hori bakartzera eta zigortzera bideratuta daudela zuzenean, txertaketa prozesua aitzakia hartuta. Izan ere, segmentu hori hedabideetan konfiantzarik ez izateagatik. Hein handi batean bat dator elite korporatiboa kontrolatzen ari zen populazioaren zatiarekin, adituek. Uste zuten, interneti esker, oligarkiak Europako herritarren 50% eta estatuatuarren 30% kontrol ideologikoa galduta zuela. Eta, arrazoi geopolitikoengatik, kontrolaren galera horrek, Errusiarren 70% eta Txinatarren 80% ere eragiten zien. Komunikabideek eta klase politikoak txertatu gabekoen aurka irekitako gerra, neurri handi batean, kontrolatu gabeko mendebaldeko biztanleriaren segmentu hori gehiago edo gutxiago gizolatzera bideratuta dagoela dirudi. Bistan denez, gaur egungo barne errepresio politikoa ez da hurbiltzen 20. Eta 30. Hamarkadetako faxismoaren mailetara. Naiz eta duela gutxi Austrian edo Australian hartutako jarrera eta neurriak kezkagarriak izan. Jakina, elite korporatiboak ere ez du maila horietara iristeko interesik izango. Baldin eta egoera neurri ez hain erradikalekin kontrola badezake. Edonola ere, funtseko arrazoi objektiboen ebidentziaren aurrean. Funtsezkoa da harekiko erne egotea. Erabiltzen diren populazioaren kontrol politikorako tresnak duela mende bat erabili zirenaren antzekoak ez izan edo moderatuagoak izan arren, ez dute horregatik autoritarioak edo antidemokratikoak izateari utziko.